begiratzeko moduak mundu alda dezake. Mundu inklusiboagorako bidean, denona eta denontzat izango den Euskal Herria eraiki nahi dugu. Zipristindu gaitezen elkarrekin. Ezi gaitezen irrian, aniztasunean, empatian, elkartasunean. Zipristindu zure eremutik hasita. Ezi ditzagun haurretan erabeak begirada berrian. Eta haiekin batera ezi gaitezen gu geu. Zipristindu bizipozaz guztiontzat izango den mundua. Hartu eta erabili Bizipoza eskolako baliabideak. Zipristindu zure ingurua.